Grabatzen ari garen unean, gaueko 9:00 32 minutu igaro diren honetan, atzo Unai Lasorekin egin genuen, Lauterdiko txapelketa nagusiko finalaren lehen bideoa, Unai Lasoren inguruan, gaurkoan aurkariaren inguruan arituko gara, kasu honetan, Pello Etxeberriaren inguruan, igandean jokatuko dute Bilboko Bizkaia pilotalekuan, gogoratuko dugu finala handiura eta noski norgehiagokaren ostean finalaren analisia ere izango duzue hemen. Beno, Pello Etxeberria Bitorini, Larraintzaren ez, Zenotzen jaioa, Ultzama Baiaran Nafarroan, 1988ko urriaren 16an, 2017ko azaroaren 3an egin zuen debuta, beraz, orain gutxi izan dira oker espaldimanago behintzat 7 urte, debuta egin zuenetik Pello Etxeberriak, badira urte batzuk, zalantzari gabe 7 urte profesionaletan Larraintzarko pilotalekuan egin zuen. Kasu honetan, profesional mailan promozioko binakako txapeldun orde izan zen 2018 urtean, hau da debutatu eta urte betera, 2021 urtean promozioko buruzburuko txapeldun izan zen, 2023an Lauterdiko azpi txapeldun eta 2024an binakako txapelduna izan zen. 2018ko horretan Agirre eta Eskirozen aurka Jaunarenarekin galdu zuen finala, promozioko buruzburuko txapelketa 2021an Julen Egigureni nagusitasun handiz irabazi zion finalean, 2023an Lauterdian Jokin Altuna gainetik pasa zitzaion, 22 eta 9 irabazi ostean Bilboko Bizkaia pilotalekuan, eta 2024 urtean Binaka Altuna eta Marti Jari Zabaletarekin batera irabazi zieten Nafarroarenan jokatutako final hori. Beno, Pellok bigarren finala du jada Lauterdian, bigarren finala jarraian, gogoratuko dugu Pello jada lehen urtean finalista izaki zuzenean ligaxkan hasi zela txapelketan parte hartzen, Elordiri lehen partidan erraz irabazi zion Azkoitian, 22 eta 10ko emaitzarekin, bigarren partidan Unai Lasoren aurka partida gogorra jokatu ostean 22 eta 19 irabazi zion Labriten, hirugarren partidan Arrasaten galdu egin zuen Peñaren aurka 22 eta 13, eta finalerdietan nagusitasunez irabazi zion Erik Jakari. Egia esan, Pello Etxeberria, jada hor lehen mailan kontsolidatuta dagoen pilotari bada, baina esango nuke binakakoa irabazi zuenetik gorakadan nabarmen bat eman duela. Hau da, joan den urtean Lauterdiko oso ona egin zuen, gero Jokin Altunaren aurka finalean berak esan du, aste honetan zehar finalera oso urduri iritsi zela, normala da, azken finean 3.000 lagunen aurrean eta lehendabiziko finala izaki eta ez dakizu, korputzak inoiz nola erantzungo duen, eta Pellok aste honetan zehar aitortu du. Eta benetan, azken urte honetan sekulako gorakada eman du ez, lehen itolarri batean bezala jokatzen zuen Pello Etxeberriak, orain berriz pilotari oso fisikoa bilakatu da, oraindikan ere pilotaren gana bila joan behar duenean eta oso ongi joaten da, eta noski, bestela elitzake maila honetan egongo, baina lehen itolarri batean jokatzen zuen bezala orain ikasi du, lasai jokatzen, eta oso joko eraginkorra egiten du. Sakea oso ongi egin ditu, txapelketa honetan zehar, azpitik ezker horman sartuz, baina gero tanto aluzatzerako garaian ia pilotari guztien gainetik dagoen pilotaria da. Erik Jakaren aurka, partida hasiera, Erik Jakaren testu inguruan ipini zen, hau da, sake errematean Jakak asmatu egin zuen eta 6 eta huts aurreratu zen. Baina gero Pellok sake hartu zuenean eta tantoak luzatzen hasi zirenean hor ikusi zen Pello nagusi izan zela, eta hortxe dago bere gako nagusia. Tantoei eusterako garaian eta uspoari eusterako garaian aurkariak baino gehiago dela. Pello, eta hori esango nuke demostratu duela Zenozko aurrelariak orain artean. Bestalde, behar bada teknikoki eta ez dugu, beste txapelketa batzuetan bezala ikusi, baina kantxa erdian pilota hartzen duenean sekulako arriskua du azpitikan eta oso bizi ibiltzen du,
ezkerrarekin ere biparetak egiten hasi da, eta hori oso jokaldi eraginkorra da, eta orokorrean sekulako pilotaria da, langilea, partidari inoiz aurpegia galtzen ez diona, oso kontzentratuta egoten da beti kantxan, keinuak eta apenas egiten ditu, eta hori pilotari batentzat oso gauza positiboa da beretzat personalki, eta benetan, bueno, finala biek daukate irabazteko aukera handia, bihar sakonago hitz egingo dugu, baina Peiok jada bigarrena du eta ziur oso gogotsu kantxaratuko dela etzi Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Hauxe beraz esan beharrekoa, gogoratuko dugu bihar partidaren atarikoa izango dugula, etzi finala eta nola ez partidaren osteko analisia ere. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, pintartan izan agur.